Herriko zein gainontzeko lurraldetako gazte eta langile sektorei zuzendutako mezua ere zabaldu nahi dugu. Gure artean, esperantza piztu eta antolatu behar gara. Zapalkuntzarik gabeko gizarte bat posible delako. Eta horren alde borrokatu behar dugulako. ¡Antenos encima! ¡Organización! Gaur kaleateako gara, bai Bilbon, bai Iruñan, gazteon, gazte langileon eta orokorran langile klasearen egoera politiko eta ekonomikoa salatzeko eta horri aurre egiteko estatu sozialistaren beharra aldarrikatzeko. Gure bizi baldintza geroz eta kaskarragoak dira, horrekin batea geroz eta eskubide gutxiago, eskubide zibil eta politiko gutxiago ditugu, eta bueno, ba, labur esan da, esan genezake ofentsiba politiko eta ekonomiko baten erdian gaudela. Zentzu horretan, uste dugu ezinbestekoa dela politikari profesionalen fartxatik kanpo antolatzea, hau da gure kabuz antolatzea, ze, bueno, azken finean ulertzen dugu alderdi politikoak, eskuinekoak zein ezkerrekoak, kapitalaren menpe daude, eta zentzu horretan, ba, bueno, uste dugu, bueno, mugatzen direla, pixkat, enpresara handiek eta bankariek sortutako miseria kudeatzera. Zentzu horretan, esan dako da. Uste dugu gure kabuz antolatu behar garela, eta geroz eta gehiago izan behar garela basakeria honen kontra antolatzen eta borrokatzen garen.